Eixo, nintxe gau ditzaskun erandia, da bera, tinko elkartekoa, eta ni hemen, olatzu bide. Eta hementxe gau deia prest, zazketa egiteko. Badakizu ez da, hementxe daukazu oparia, bai, benetakoa da, ordenagailua, eta hau da, tokatu daitekeena. Eta hemen dauzkagu bolatxoak, badakizu 169 ikastetxek hartu duzuela parte, barruan. Horrela egingo dugu zozketa. 3 aldiz aterako dugu bola. Lehenengoan, 0 eta 1 sartuko ditugu noski. Egun da, 69 izaterako. Bigarrengo aldian, 0-tik 6 sartuko ditugu, eta hirugarrengoan 10rekoan ja danak sartuko dira barru. Ikuste dituzu, ez da? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9, eta 6 eta 9ak ikusten duzuen bezala marratxoa daukate azpian. Ez nahazteko. Bale, bueno, ja, dana daukagu, ez da? Hau azen hastera. Lehenengoan esan bezala uniforako, 0a eta 1a. Hala ba. Nastu, eta hementxe. 1a topatu da. Usten duzu ez da? Bale, harriko nire bat. 1a. Eta orain, sartuko ditugu, 0a barruan geratzen da, eta sartuko ditugu, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. Nastu. Eta... A ver, zatekatu da, hementxe, 2a tokatu da. Bai? Hala, orain danak barrura diokuaz. Horrela, honek bitartean, nahazten duen bitartean, hementxe apuntatuko dut. 2. Azkenengo zenbakia. A ber, ba. Irua! Hala, 1, 2, 3, zesan baki polita. Hementxe jarriko deu. 3. Guapala, lista. Eta hori, hemen dago ikastetxeen zerrenda, otarrekoak hartu, importante hau irakurtzeko, eta ez nahazteko. Zu bidatu, ondain izela. Aber, batetik, 32, urrengo horria. Eta bilatu behar dugu, 1, 2 eta 3. Hauxe da. Gipuzkoa. Arrasate, Arizmendi, Olarte ikastetxea da. Usten duzu ez da, hemen 123 Gipuzkoakoak dira, Arrasatekoak, Arizmendi, Olarte ikastetxea. Ba, bera arduradunarekin jarriko gara harremanetan, emailez, bale? Ba, zorionak, hauxe da zuen oparia. Zorionak, eta bakizu besteak, urrengo urtean berriz. Agur!